Izena antigua dako narren, Antzolako auzo hau, edo Ingausen auzo hau, ez da hain zarra, edo ez behintzat bere osotasunean. Azken 50-60 urtietan garatutako auzua, baizik, Inigo Ramirez de Ocariz, kaixo berriz be? Egunon, bai. Bueno, esan dugu, ezta? Hemen atzian dakun etxonek behintzat, hain zarrak ez diala, baina, bueno, gaur egun herriko parte dia, ezta? Herriko luzapena da. Zela imaginau behar dugu, auzo hau, oindala 70 urte. Bueno, zezanik ez daukala zerrikusik oin ikusten dugunak inez. Berez, hau Antzolako lehendabiziko ensantxea izan zen, eta hemendik 200 metrora edo herrixa bukatzen zen, Kalegoi izeneko kalian, ez? Horrek esan nahi dau, hau nolabait Antzolako basamorto txiki bat ere basala, ez? Hori hau dana pikin bat utzik eguela, ez da? Larriak edo zoruak edo egongo zian dana dalakoak, baina, esan behar da, Antigua auzo honetan garaibateko arrastua peba dauzela, oso garaibatekoak gainera, ez da? Konta iguzu, zer dau hemen betiko Antzolatik, nolabait esaten? Bai, igual Antzolako usarrakin batera, herriko aztarna zaharrenetakoak hementxen dauzku, ez? Eta eretakoa da, hemen aurrekaldian ikusten dugun Antigua ermitxa. Eta Antigua ermitxa gainera dauzkun dokumentuen arabera oso goiztiarra da, 1503an ja aipatzen da ermitxa eraikitza dagoela. Horrek esan nahi dau, atzera jo beharko genukela pixkat eraikuntza noiz gertatu zen ikusteko. Baina badaukagu barruan beste lekuko bat edo, esate baterako, eta da Andramarixa. Andramarixa 14. mendekoa joten da, eta romaniko bukaerako nolabait Amargina dotorenetakoa dela esaten dabe. Eta horrek esan nahi da, ordurako ja eliza hau eraikitza dagoen. Ez da baina aspaldiko arrastu bakarra, ez da? Bestelako eraikin batzuk eta bestelako elementu batzuk badauz. Bai, gauza politxak interesgarriak bada, ez da? Ermitxaren parian oso ondo dokumentatuta dago gainera, aipatzen da nola Zeroraren, Freiraren edo ermitxaren zaindariaren etxitxo bat zegoela, kanposantu bat ere bertan bazagoen, baina horrekin batera Antiguako errota izango litzateke beste eraikuntza bat aipatu beharrekoa. 16. mendean oso ondo dokumentatuta dago zeinena zen, zer egiten zen, bai? Eta alderdi horretan esan dugun Antiguako ermitxaren parekoa ez, baina nahiko antzeko garaikoa dala errota hau. Eta errepidea gurutzatuz gero, saihesbidea gurutzatuz gero, beste bi elementu, ez da? Hori da, gero, bidea pasatu ez gero, dauzku beste bi elementu, bat da Kalbarixua, Kalbarixoko gurutzeak, momentu honetan bidetik kanpo daudenak, logikoa, baina garai batean, hemendik ermita aurretikan pasatzen zen errepidea, orduan hemen bazterrean kokatuta zeuden, ez? Hori izango litzateke Kalbarixo gurutza dauzkan nolabait ezaugarrikoak, barrokoa da, 18. mendekoa, gauza asko hitz egin leike horren inguruan, baina gero badago beste eraikuntza bat, dana gaur egun gainera pandemia pasatu dugula oso esanguratsua, eta da Lazaretoa. Eta Lazaretoa zan antzinako ospitxal bat, eta bertan baztertzen edo sokoratzen zituzten herrixan kutsatutakoak. Hain jogu berba oin arte, Antigua auzoko eraikin edo alde zaharrenaz. Bazen oin barrixenera, zeunepen muten dago askorako. Ino heldu gara, Antigua auzoko parte barrixenan bihotzera, nola baita esateko, zuen gainera, zona honi edo gune honi deitzeko izen bat be badakotzu, ez da? Bai, nik eta nire belaunaldikuok hau ezautzen dugu Lenin plaza bezala, eta kanpotikan etorritxako lehendabiziko etorkinen nola baitxeko plaza ere bada, eta bertan kokatu ziren baitxa garai hartan, bere reivindikazio sozial, politikoak eta egiten zituzten nolabaiteko Antzola berriak. Eta hortik Lenin.
Esan du parte barrixenan gauzela. Noiz inakoa da bueno, inguru hau, eta zein ja horren abia puntu da, zein ja hasixa? Bueno, hasixa edo pixkat detonantea edo, izan zen industrializazioa, herriko industrializazioa, ez? Eta industrializazio hori emuten da 1950 hamarkadaren bukaeran, bai? Eta horren nolabaiteko pizgarrixa izan zen Hilaturas de Bergara. Hilaturas de Bergara sortu zen 1956an, Antzuolan, esan dugun bezala, eta mintzen bertan, Antigua auzoan. Eta horrek nolabait eragina izan zegoan kanpotikan etorkin asko etortzeko, eta aldi berean baita ere izan zen pizgarrixa Antzuolan baserritxik eta jende asko kalera lanera etortzeko. Ogerrez banau, 5 urtean 200 gora herritar barri hartu zituen Antzuolak, ezta? Kopuru polita. Bai. Antzuola moduko herri baten dako. Hori da, ez? 1960-65 bitxartian, aipatu duzun bezala, 200 pertsona berri etorri ziren Espainia barnetik, eta batez etorri zian Badajozetik, bai, eta Kordobatik, ez? Castilla y León dikan bai, baina, bi provintzia aipatzearren, ez? Badajoz, Quintana de la Serena hor, eta Serenadako, Aranako jende pila bat etorri zen, eta Kordobatik batez ere La Carlotatik, bai? Eta, egia esan da, gaur egun oraindik hementxe bizila eren semeak eta eren biloak, ez? Eta horrek sekulako eragina izan zeban garai hartako Antzuolan. Esan dugu bi herri horretatik etorri ziala, asko hemen jarri ziala bizitzen, baina ez hasieratik, ez da? Ze hau pilma berandutxoko da, 1963an, okerrez banau einako auzua da. Hori da, bai. Ez dira zuzenian etorriko ona, oso egoera prekarioan etorriko dira, batez ere, garai hartan frankismo bete-betian, Espainiako lurraldeak eta herrialdetan bizizan egoera oso penagarri zen, eta, gu bezalako herritxan industrializazioa sustatu zen nenean, etorri zian etorkinak, eta, etorri zian gainekoakin, ez? Ez zukaten beste norabaiteko ondasunik. Eta orduan, hasi zian bizi izaten hemengo baserritxan, ustutako baserritxako txaboletan, eta hori izan zen hasieria, baina ez bakarrik etorri ziren persona bakarroiena, ez? Ondoren etorri ziren zenide asko eta hasi ziren olako txaboletan da bizi izaten, edo ustutako baserrixetan. Eta gerora hasi ziren, oin ikusten dugun plaza honen bezalako etxetan eta bizi izaten. Eta hori, aipatu duzun bezala, fenomeno hori hasi zen 1962-63 aurrera. Eta esan aldogun nolabait, Euskal Herriko beste herri asko eta askotan gertatutakoan erakusgarri be badala, ez da? Hori, danokiko dugu geure buruan, era honetako auzuak, ez da, geure herrixetan. Hori da, fenomeno hori ez da esklusibo Antzuolakoa, ez da zabala, Euskal Herri osoan emuten da, eta gainera ezaugarri fisikoak edo arkitektonikoak edo urbanistikoak nahi txosun bezala antzerakoak. Aipatu dugu, kanpotik, Espainiako bat tokitatik etorritekoak, baina gero baserrixetatik baita, ez da? Bai, beste fenomeno bat izan zen industrializazio horrekin batera, eta Antzuolan Hilaturas de Bergara eraiki zanean, da horrekin batera gero beste lantoki batzuk, baserritxikan nolabait hasi zirela Antzuolako kasuan batez emakumeak eta baserritatikan eta jaisten, eta Hilaturas de Bergaran lana egiten hasi ziren, ez? Eta beste batzuk, beste sektore batzutan, eta horrek esan nahi duena da, garai horretan hasten dela neurri batian baita baserriaren, garai bateko baserriaren gainbera, bai? Eta, oso autosuficientea edo zen nolabaiteko hori inguru batetikan,
sartzen dira nolabaiteko eremu industrial honetan. 5 urtetan 200 pertsonatik gora kanpotik etorritakoak. Horrek hainbat aldaketa suposatuko dau, Antzola moduko herri ez oso handi baten. Zelako zian harremanak kanpotik etorri eta nolabait esan daigun betiko antzolarren artekoak. Ez dakit talka egon zan, entendimentu hona egon zan. Nik ez dakit hor topiko asko entzun ditugu, horren inguruan, horre ditxi asko da, eta, bueno, ni bintzate izan ditudan elkarrizketakin bat inezkero, ikusten dut ez, oso harreman ona egon zira. Eta errespetuzkoak, eta elkarlaguntzezkoak, eta literatura igual beste bada, beti borrokan ibiltzen ginala, komunie ezberdinak ginalako, baina alderdi hortatik egisa esan da, Antzolan ez dut sumatu inungo, umen artean, normala da. Umen artean, uniagala eta harrika igual, eta hori gertatzen zen, harrika ibiltzen ginala euskaldunak eta harraldunen artean, eta eskolan batzutan, baina batzutan izaten zen eskolen artekoa, eskola juten ziren, nazionaletara juten ziren batzuk, eta garai hartako pribatuetara juten ziren eskoldunak igual, eta horre juten ziren igual eskolen arteko borrokak. Baina bestela ez dut topatu eta oso iritsi honekoa dira kanpotikan etorritxako testigantzak. Antzolan beti eskuzabalez hartu ditugula eta egisa esan da ondo. Beste kontua da, gero, sartzen baldin baga alderdi soziolinguistiko... Hor igual ez hain ondo, ez da hor igual bai egon zan... Hor ja, gure kalterako ikusten da. Ze sortu zen, ez bakarrik hemen toki guztitan, hizkuntza kalterako, euskararen kalterako izan zela nolabaiteko harreman hori. Inigo Ramirez Dokariz, eskerrik asko. Honetan, gaurko honetan Antzolako historian zatitxo baina nik uste dut, esan duguna, Euskal Herriko hainbat tokitako historian erakusgarri dan hau dana kontatzerren. Inigo, eskerrik asko eta beste bat arte. Bani duzun arte.